Ongi etorri udazazoiko lasterketarik ikusgarrienera, 2014ko parranden hasierako lasterketa. Parranda zale handienak etorri dira Euskal Herriko txoko guztietatik. Eta festa sasoiari hasiera emango diote San Juanekin. Eta hor daude marka guztiak aportu dituzten zurruteroak. Lehenik Pello Arangoitia dagoeneko berotzen. Ardo zato batekin urdaia berotzen. Bere ondoan Aitziber Sarasate, Sagardo sasoi bikaina egitetik dator eta munduko rekorra dauka kupel bat alik eta azkarren usten. Eta hor dugu John Cleese 2009ko Sanferminetara etorri zen australiarra. Legatzak heldu ezinik dabil ordutik. Guztiek nahi dute txosnara aurrena iritsi. Dena emanda edaten hasi irailera arte. Eta hor doa hasierako txupinazoa! Pello aurreratu da poteoan eta zerbitzariaren arreta piztu du gona negargarri bat jantzita. Apa, jarriak kainoan, ontsertan, kumai dios! Bai, ikusi nolako abia dan, edaten duten irurek garagardoa, benetako profesionalak dira. Eta ditu hauek euskal tradizioari eutxiz, ez dituzte bi minutu baino gehiago egiten taberna bakoitzean, eta hor abiatu dira hurrengo tabernara. Adi, Aitziber azeleratzen ari da, ez du gehiago itxaron nahi eta helmugara hurbiltzen ari da. Txosnara, alegia, beste biak atzetik jarraitzen diote, ez dute atzean geratu nahi. Erne, iritsi da, Jan Andreo, gutxi adik, baina Aitziberrek irabazi du txosnan lekutxo bat egiteko lehiaketa. Beste biek, kiroltasuna handiz hartu dute porroka. Fuck! Eta hortxe jarri diote, Aitziberri irabazlearen domina. Zorionak Aitziberri batzuk. Adi, denboraldiko lehen koma etilikoa lortu du Aitziberrek. Guinness liburuan jasotzeko moduko marka berri bat, mejonde jola.